gure programaren jomuga Iruñerriko auzoak ongi ezagutzean. Gaurkoan Iturrama auzora, horretarako Ander Paternain Iturramako biztanlea ezagutuko dugu eta bera elkarrezitatuko dugu. Nik ez du denbora galduko, ongi etorriak Iturramara. Gurekin dugu gaurkoan Ander Paternain, ongi etorria. Arratsaldeon. Iruñerriko txokoak ezagutuko ditugu zure eskuz, eta gaurkoan Iturrama ezagutuko dugu. Zer da Iturrama? Herri bada, auzo bat da? Bueno, ba, Iturrama da hemen Iruñeko auzo bat, eta bueno, kokatua dago ego mendebaldean esan dugu. Eta bueno, ondoan baditugu ba, Rosadia eta Azpilagaina auzoak, eta bertzaldean badugu bueno, ba, Donibane. Vale. Zu zara hemengoa betikoa. Bai, ni hemengoa betikoa. Bueno, jaio nintzen Iruñan, baina bizi izan naiz hemen betidanik eta betiko etxean hemen Iturraman bai. Zenbat biztanle aurki ditzakegu hemen Iturraman? Ba, nik uste 25.000 inguru biztanle bizi garela hemen, bizi urtean zehar. Gero, bueno, badugu hemen unibertsitatea, beraz, nik uste ba, iraila eta maiatza bitartean azten dela biztanlea, baina hori, 25.000 pertsona inguru nik uste bizi garela. Bai. Hemengoak Iruñerrikoak zarete, Iruñekoak, Iturramakoak nungoak zarete? Vale, bueno, badago jende asko hemengoa dena, betidanik hemen bizi izan dena, gero baita ere badago jende pila bat etorri izan dena, ba landa gunetik etorri izan zen duela, etorri izan ziren duela urte batzuk, bueno, urte pila bat ja, eta bai, hemen bizi izan dira baita ere. Vale, landaren mundua aipatzen zenuen, zein da Iturramak daukan historia? Bazen lehen landa eremua, orain nola bilakatu da gaur egun daukagun? Bai. Toki politotetan, ez? Bai, bueno, Iturramak baditu gutxi gora bera 50 urte, eta, bueno, hori, duela 50 urte, ba, esan dezakegu hau dena guztia zela, zirela baratzeak, jendeak zituen baratze batzuk, eta, bueno, ba, hori, duela 50 urte, hasi ziren hemen eraikinak egiten, bueno, dira, izan ziren hasieran viviendas de protección oficial, ez dakit euskaran dola den, eta, bueno, hortxe hasi zen jendea bizitzen, berez guk bizi garen etxea, bueno, hor bazuen nire birraitonak bari bere baratzea eta bueno, ba, baratzearen eremuaren truke eman zioten horrelako hori ba, bizitzeko etxea. Eta gutxi gora bera, pues, denak dira hasieran horrelakoak. Gero ja, bueno, ba, hasi ziren ja eraikinak egiten eta denetarik. Bai. Osa lehen, nekazari mundutik, bai. Osa ziren ja gaur egun daukagun, bai, hori da, bai, hori da esan genezake Iturramak duen historia. Vale. Bai. Historiarekin erlazioa dauka, eta ez dakit hemen aztarna historikorik aurki ditzakegun. Bueno, esan dudan bezala, ez da nahiko berria da, uzoa, bueno, 50 urte, ez dakit berria edo zarra den, baina, bueno, orduan, bueno, aurkitu dezakeguen badugu frontoia, López Frontoia, dela hasieran egin zen eraikinetako bat, eta, bueno, pues da, auzoko ikur importante bat eta hori badu bere historia. Orduan ez niretzako, pues bueno, frontoia da nahiko garrantzitsua bai. Bai, denbora pastu duzie hor barrian, ez? Bai, bai, hori, bai, gaztetan eta oraindik ere joaten gara noizbenka hor palekin jokatzera edo. Bai, bai, bai. Garrantzitsua da historia, garrantzitsua da kokapena, baina garrantzitsua ere bai bizitza. Hemen ba al dago benetako bizitza bat da, bizi propioa daukan auzoa. Bai, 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 gainera bizi handia duen auzoa da. Osea, momentu oro ikusten duzu jendea kanpoan, ze badira komertzio pila bat, bai, jende asko hemen bizitzen. Egia da adina dela nahiko heldua, baina bueno, bai, ikusten da bizitza eta badago jendea, badaude aur pila bat orain eta nabaritzen da. Gero ere unibertsitatea hemen ondoan egonda, ba gazte pilaret ikusten da eta bueno, bai. Noski, hor elkartuko dira Iturramakoak eta agian Euskal Herriko eta Espainia guztiko jendia. Bai, bai, hemen etortzen da, hemen badago mundu guztiko jendea. Mm-hmm. Bueno, hemen Navarroko Unibertsitatean, bueno, etortzen da munduko jende pila eta ikusten da, bai, ikusten da. Vale, bizia garrantzitsua da eta garrantzitsua den heinean ohiturak ere bai. Zeintzuk dira hemengo ohitura klabeak? Bueno, nik ohiturak erlazionatzen ditut, ba, hemen egiten ditugun festekin, ezta? Ba, dira egun klabe batzuk urtean zehar, bueno, ba, bueno, nik uste leku guztietan izaten direna, bez, ba, auzoko festak, bai olentzero eguna, bai inauteri eguna. Eta, bueno, hoiek izaten dira, ba, hori, auzoa elkartzen duten egunetarikoak,
Eta bueno, nahiko politak izaten dira gainera bai. Ze urteko ze astetan dira jai horiek? Ba, festak jaiak izaten dira maiatzaren bukaeran. Segun nola tokatzen den azken asteburuan. Gero bueno, inauterietan, ba inauteriko astean eta bueno, lentzero eguna izaten da abenduaren 23an nikuste dela hemen Iturraman, bai. Ze baduzu Iturramako zeait berezia den esleipen bat edo agian egun hontan ez dakit postilla da, bestean txoznan ez dakit zer. Bai, bueno, festetan egiten da kalderete eguna izaten da igandean. Bai, eta bueno, pues hemen ekitzugun plaza hau betetzen da, ba hori jendez, bai belardia ta dena, bai. Bai. Iturrama ez dakit ongi hornitua dagoen behar publikoa ez. Zer aurki dezakegu behar publiko bezala? Bueno, zerbitzu publiko bezala. Bai, nik egia esan nahiko auzo ongi hornitua dela esango nuke, ezta? Ba, bai garraio publiko aldetik baditugu, ez dakit hiruzpalau bila besa toki klabetara badazenak, vale. Taxiak ere badaude, gero badator ere astero puntu txuria, badugu hemen ziboksa liburutegiarekin, piztinarekin, osea nahiko hornitua den auzoa dela uste. Osasun gintzari dagokionez, bauzu hemen zentro bai. Publikoa? Bai, badago hemen txondoan osasun etxea, baita ere, osea nahiko, ba esan dudan frontoiare badago, osea bai. Zonalde berdeak badaude, nahiko ongi bai. Eta ja, kritika txikitxo bat egin beharko genuke, ze uste duzu behar dela hemen, Iturraman? Bueno, a ber, orokorrean ez dakit hola zait burura etortzen olako beharren bat. Ez dakit. Oh, ez du importa. Ai, ez. Zure igual orain ez zait etortzen, baina gero igual egun batean, jo, pues faltako litzateke hau, baina bueno. Mementuz bizia egin daiteke hemen, bai, hori bai. Gure beharrak asetzen baitira. Bai, hori nik uste baietz, gutxienez nire esperientziatik bai. Vale. Bai. Txikia zinetetik gaur egun arte nola aldatu da auzoa zuretako? Vale, bueno, ba, bueno, beti egon dira zonalde berdeak eta holako parkeak eta holako, ez? Baina bueno, hor nabaritu da hobekuntza bat, bai kaleetan egin dira toki gehiago, ba, bai aurrentzat, hola. Gero ere ez da aldatuen gauza bat, baina gustatzen zait mintzatzea hortaz, ze mantendu dira betiko komertzioak, ez? Auzo askotan gertatzen ari da hemen Iruñean, bai alde zeharren edo zein auzotan ari dira isten eta bueno, hemen gutxienez mantentzen da eta hori, jo, pues Gauza positiba, bai, polita, bai. Vale. Ez dakit positibotzat edo negatibotzat hartezakegu, baina hemen euskerak badu bere garrantzia? Bueno, a ber, ni, oza, euskara ez da entzuten hemen, kalean ez da entzuten. Eta ez da kanpoko jende asko dagoelako ikasten da, ez da olako arrazoi baten gatik, pues bueno. Badago euskaldun jendea, baina ez da holako, ez du bere indarra, ez du hain beste indarrik. Baina bueno, saiatzen gara, gure artean ere saiatzen gara eta badaude txoko bat, pues bai, badaude taberna klabe batzuetan mintzatzen dena, baina bueno, ez da ohikoa. Orduan erran dezakegu erderak baduela bere garrantzia euskararen gainean. Bai, badu garrantzia, bai. Nik uste, bueno, orain etortzen zait burura, ba, igual badu zer ikusia ere hemen bizigaren jendearen adina dela nahiko handia, nahiko heldu daude. Adineko jende nahiko dago, orduan ere horrek ez dakit baduen bueno, generazio, euskaraz mintzatu ez diren generazio hoien ba, horrek ere igual badu zer ikusia ez dakit. Bueno. Vale. Itz egin dugu zure auzoaz, baina zein da zure ogibidea? Bueno, ni ari naiz, bueno, ni oraintxe bertan ikasten ari naiz. Gizarte langintza hemen unibertsitate publikoan, Nafarroako unibertsitate publikoan. Ikasi nuen lehenago ere lanbide heziketa, ez hitzaile eskolan. Mm-hmm. Eta egon naiz, bueno, beti egon naiz hor, ba, bai aurrekin, bai taldeak dinamizatzen, holako lanetan. Baina, bueno, momentuz, a ber, bai hori, unibertsitatean bai. Osongi. Baina hezkuntza arai dagokionez, badugu uste dut hemen badela zentro publikoa, ezta? Bai. De eredukoa. Bai, badaude, baditugu hemen de ereduko eskola publikoa, gero gaztelerako eskola publikoa eta baita euskarazko institutua eta gaztelerazko institutua. Vale. Hemen euskaraz bizi gaitezke. Bai eta bueno, egia esan nahiko jende da hemengo ikastetxeetan mantentzen dena, osea bai, ez dira normalan ez da hemengo aurrak ez dira kanpora asko jaten, osea mantentzen da hemengo bai, hemengo
eskolak mantentzen dira bai. Eta gainera hemen Nafarroan dugun unibertsitate publikoa ondo ondoan da, ezta? Mm-hmm. Eta pribatua ere bai. Orduan, hezkuntzaren aldetik oso ongi ornituak zaudete. Bai, egia esan, bai, nik hemendik unibertsitatera baitut 5 minutu oinez, osea, badago aukera eta beti mantendu izan da. Bueno, bai, administraziotik mantendu izan dira zentroak, ez dago normalean problemarik izan, de bat ez dakiz zer falta da, ez dakiz zer, bueno, orduan ongi, alde hortatik bai, ongi. Vale. Eta zu, bueno, irakaskuntzan pixkat molatzen zarenez, nik erronka bat sartzen dakot elkarrizketatu bakoitzari. Eta bere eta erronka hori da zure hiru txoko esanguratsuenak erakustea. Vale, onartzen dut erronka. Onartuko dugu eta bagoaz. Venga. Txokorak ere gaituzu, Ander, eta bueno, orkusten dugu lehen errandazun frontoia. Hai. Eta ustut hemen badela zuetako esanguratsua den tokiren bat. Zergatik ere gaituzu onta? Bueno, ba, azteko hemen ikusten dugunez da Iturramako frontoia, frontoi publikoa, fronton López. Vale. Eta bueno, hemen pasa izan ditugu orduak eta orduak jokatzen lagunekin, bueno, pues iaia egunero, ez txikitan bagenuen denbora jokatzeko eta hemen etortzen ginen. Eta bai, nahiko toki polita bai, nik baitut oroitzapen oso polita bai. Ze bada ikurretako bat, ez? Bai, badaki jendea, jo, Iturramako frontoia eta badaki zein den, ez? Orduan. Identifikagarria, Bai, hori da, bai, oso identifikagarria bai. Eta gero, bueno, baita ere badugu hementxe, bueno, Iturramako bunkerra dela beste ikurretako bat. Eta hor, bueno, hori izan da topagunea lagunekin hor elkartzen ginen beti. Osea, ez dakiz ordutan, ba bunkerrean, bueno, pues hor elkartzen ginen, gero bai frontoira joan edo beste gauza batzuk egin. Bai, eta lehen esan dudana festetan egiten diren kalderetak, ba bueno, egiten dira normalean hementxe. Hemen elkartzen dira mai guztiak eta bueno, bai, izaten da pues hori, nahiko toki interesgarria bai. Egun hortan? Bai, egun hortan, bueno, bai, naiz eta igandea izan, bueno, ba... Igandetan da, eta naiz eta igandean izan, bueno, ba, bai, esnatzen gara eta etortzen gara. Eta gero, astelenean bestondo. Bueno, astelenean ja, bueno, ez dakit, ja, batek dakiz egertatzen den astelenean. Txikiak zinetenean, oza, zure lagunak hemengoak ziren, hemengoak dira, nola eratzen zinezten? Bai, bueno, gu gehienak elkartu ginen ikastolan, eta egia esan, ba, zortean dira izan dugula, ze gehiengoak gara, ba, hori, bai Iturramakoak eta hemen ondoko Azpilagaina auzokoak, osak gehienak gara hemengoak eta bai, ja gaztetatik ja ekartzen ginen hemen, eta bueno, orain arte, eta bai. Eta lehen esaten zenuen, ez? Claro, txikia ginenan ez zegoen ez mugikorrik, ez da deus, orduan hor iten zenuten kokapen puntia eta horra tiristen zinezten denak. Bai, hori da, ja, lehengo egunetik ja esan bihar ez dakiz horretan bunkerrean eta bueno, bestela bai timbratzera olakoak, ze bai, denak ondoan bizita, bai, eta hori, ba, hemen elkartu eta egun batean hemen txe futbol partia egin edo bestean pilota jokatzen edo bai, denetarik bai. Bai, mugikorrik gabe, garo, eske zeo zer egin behar zen. Bai, pipa batzuk hartu eta eixeri baita ere egiten genuen, osake. Hemen Iturraman bertan ikasi duzu, ala beste toki batean? Bueno, nik ikasketak egin dituen Zizurren, San Fermin ikastolan. Bai, baina, bueno, beste guzti lagunek baita ere egin zutenan, baina, bueno, batzuk ere egon ziren hemen Amaiur ikastolan, bueno, elkartu gara azkenean bai auzotik eta bai euskaldunak izan da, bueno, bai. Vale. Eta zuen artean bada anistasunik, bakoitza zarete nahiko ezberdinak, ala denak erran dezeku patroi berdienean moztiak zarete da. Bueno, orain azken urtetan ja elkartu gara beste batzuekin, beste jende batzuekin, orduan, bueno, badago euskaldun taldea, badago gaztelenako taldea, bai, eta, bueno, batzuk adinean heldukoagoak, beste batzuk txikiagoak, baina, bueno, nahiko berdinak, bai, esan dezakegu. Zareten enean, anistasuna. Hori da, anistasuna izan da, baina bueno, bai, hortxe, bai. Bale, ba, bueno, toki nahiko polita eta guazen ikustera nahi baduzu, bigarren tokira betan garen bitartean. Venga, oso ongi. Frontoia utzi dugu, Ander, eta bigarren txokora iritsi gara. Hemen ez dut deuse ikusten.
baina zergatik arren hau zunta? Bueno, ba, hau da Iturramako bulebarra, ditzen diogu, eta, bueno, hemen esan duan bezala, ba, egiten dira, bai festetan, bueno, festetan adibidez, hemen jartzen dira txoznak, estenatokia, gero inauterietan, pues, hemen izaten da, mielotxin erretzen dugun tokia, momotxorrak dantzan, eta, bueno, ba, dantzak egiten direnean, edo festetan gaitera datozenean, ba, hemen dantzatzen dugu, eta esan dezakegu erdigunea, ez? Eta, bueno, nahiko bizia goten da ben, gero dena betetzen da jendez, osea, bai, egun horietan. Bulebarra, bueno, ba, konsideratzen dugulako auzoaren erdigunea, esan dezakegu, ezta? Eta, bueno, bai, dago dena nahiko hurbil, eta, bueno, ba, plaza handi bat, eta gauzak egin ditezken plaza bat, orduan, bueno, horregatik. Eman dizkidazun oroitzapenak nahiko, bueno, nahiko gaur egunekoak dira, baina txikitatik baduzu oroitzapenik hemen? Bai, bueno, bueno, mengo tabernetan hortxatzen dugun taberna, ba, eta dago txutxe den da, eta bueno, baita da nahiko txikitan ere hurbiltzen ginen ona, pues, azkenean auzoko plaza bat, ba, plaza guztietan, txikitan, txikia garena plaza guztietan egoten gara, orduan, bueno, bai. Ba, baita hemen jolasten, baloiekin edo... Edo zerrekin egin dezake. Hori da, bai, bai. Lehenu esaten zinin, gizarte lanian aizarela, hemen Iturraman nola dago ere mori? Bueno, ba, bueno, esan duan bezala, hemen badago nahiko adineko jende. Orduan nabaritzen da, bazozkaletik da ikusten da, ez? Eta, bueno, nik uste hor, ba, ez dakit beharko zen, baina ongi legoke, ba, hori ez, auzoko mugimenduren bat, ba, auzoko beharrak dituen jendearekin lan egiteko, adineko jendearekin. Adibidez, orain, konfinamenduan egun ginen bitartean, ba, sortu genuen auzoko voluntario taldea, eta bueno, ba, pos, hori erosketak adinekoi egin, eta laguntza eskaini, eta horrelakoak, osea, badago hor nortasuna horrelako gauzak egiteko, baina bueno, igual beharko zen, ba, hori ez, ez dakit talderen bat, edo beharrak asetzeko, edo vale. Alde hortatik, bai, baina eta bueno. Iniziatiba berri hau, nork sortu du? Ba, hori hemengo gazte batzuek nik enituen ezagutzen, baina bueno, hau egin izan da Iruñan hainbat auzotan, osea, ez da hemengo gauza bat izan, baina bueno, sakabanatu Iruñan barna eta bueno, hemengo gazte batzuk hasi ziren eta ba kontaktuan jarri eta bueno, segituan hasi ginen hori laguntza eskaintzen, ez guk algenuen egiten. Orduan, bai, funtzionatu zuen gainera ongi, bai. Esan dezakegu Iturramako beste ezaugarrietako bat dela, auzoa hobetzia. Bai, beti izan da horrelako gogori, ez? Baita ere, bueno, ba, festak eta horrelako egunak hobetzeko ere beti izan da horrelako aurrera pauso bat eta bueno, ongi, gero eta gehiago mugitzen ari gara baita ere. Orduan, noski suposatzen dut hemengo auzoan ezpaitago udaletxerik, ez? Talde txikiak edo asamblea txikiak sortzen diela holako iniziatibak aurrera emateko. Bai, badago hemen talde bat, bueno, erletokieta hor hemen ondan dagoen zentro bat, eta bueno, hortik ere mugitzen dira, egite dituzte ba hori, bai, festetan ba hori, ariketak eta horrelakoak, eta bai, mugimendua ere hasi da hor, azken urteetan hasi da mugitzen, bai. Vale. Nola esan dezakegu tokia hau bera aldatu dela zu txikia zenetik? Bueno, a ber, egia esan ez da inbeste aldatu. Bueno, egia esan oraintxe hemen badagoela zidu boksa, bo, liburutegia eta piztinat, lehen etzegoena, baina bueno, ez da inbeste aldatu, ba, beti egon delako mugimendua, bizia, orduan, bueno, na, mantendu da hor, gero ere badugu hemen eskola publikoa, orduan, beti egon da aurrez beteta, eta bai. Vale. Bai, jarraituko dugu gure erronka hontan, zehau, vale. Utziko dugu frontoia ikusi dugu, gure plazatxo hau zestari gabe ikusi dugu ere bai, eta erronka bukatuko dugu, Guazen hirugarren txokoa ikusi. Bai, guazen. Gure programan txokoz txoko ikusten ditugu hainbat gauza, baina zure kasuan bagatoz plazaz plaza. Beste plaza bat aukeratu duzu hirugarren txoko gisa, eta zergatik? Plaza zalea naiz, ez? Ez, bueno. Ba, bueno, hau da berez nire txikitako benetako plaza. Ze, vale. Bueno, ni bizinez justu hemen, eta hasieratik hau izan da, ba, txikitan egon naizen plaza, beraz, badut hor
sentimendua. Bai. Eta, bueno, baita ere, lehen esan duan bezala, berde pila bat, bago parkea, bago nahiko txukun dena, osea, iruditzen zait plaza ongi dagoela, bai. Claro, hor bizi bazinen, txikitan ona edozein momentutan etortzi ginateken, no? Bai, bai, txiki eta ona etortzen ginen, eta beti ordu berean, jende berdinekin, eta bai, bai. Hemen edo frontoian. Hori da, bi eta ni hau plaza hau da txikiago nintzeneko, pues, asieran hemen, etxe ondoan. Gero ja laguneki kuadrillakoekin elkartzen hasi ginenan, ja mugitzen ginen ja gehiago harata. Claro, eta plaza hau nola aldatu da txikia zinenetik? Bueno, ba, nik uste parkea berritu dutela, baina bueno, nik uste baietz, pasadira ja nahiko txurte. Baina, bueno, egia esan, eske ez da inbeste aldatu, oza, nahiko berdin dago, bai. Eta sentipenak hor jarraitzen du, eh? Bai, bai, hau da nire plaza eta beti izango da nire plaza, bai. Eta, guazen, erantzun hau, beste, ez dakit, territorio batera eramatea, zure auzoa beti izan da zure auzoa, Iturramak beti zentzu berdina izan duzuretako? Bai, bueno, ni Iruñakoa naizela esaten duanean, beti esatut Iruñakoa, baina Iturrama auzokoa. Osa, niretzat hori da, bai. Bueno, igual kanpora noanean, ba, ez badakite zer den Iruña eta, bueno, ez dut esaten, baina normalean, bai, ni Iturramakoa beti izan naiz, eta izanen naiz. Bai. Eta zure lagunen artean hori, sentimendu horrek dirau? Bueno, batzuk badute barnean, baina beste batzuk ez gustatuko litzaidake denek mantentzea, baina bueno, beti ezin da. Saiatuko gara ere, hala ere, horretan lan egiten, bai. Hemen lehen hitz egin dugu, lehen, ohiturez, ez? Eta hemengo egun esleitu ez. Hemen bahalda egun esleiturik? Bai, bueno, hemen lehen esan dudana, Olentzero egunean, abenduaren 23an, egiten da Olentzeroren kalejira auzoan barna, eta bukatzen da hemen, plaza honetan. Eta, bueno, egun hortan egiten da, txokolatada, ateratzen da salda, eta egun hori da nahiko polita, ze ateratzen da auzoko kanta taldea, eta, bueno, botatzen dute hemen kantak, eta horre elkartzen gara jende pila bat, eta horre nabaritzen da, berez badagoela auzoan sentimendua. Eta, bai, patriotikoa, ez? Bai, hori da, gainera egun garrantzitsua, bai, ba, egun horietan badago auzo guztietan Olentzeroren asuntoa, baina, bueno, hor 23a izaten da guretzako garrantzitsua, eta nabaritzen da badagoela sentimendua, bai. Oi, ba, oso polita zure irutxokoak, baina, bueno, ja ni pixkat ja egarri naiz. Bai, baita nire. Ez dakit hemendik baden garagardotxo bat botatzeko lekuren bat? Bai, pentsatu dut horretan. Joanen gara orain hor lagun bat zuen tabernara, Espala tabernara, eta hartuko duguan. Espala taberna, zer? Espala taberna da, esanen dugu auzoko herrikoa, ez? Horre elkartzen gara euskaldun jendea, eta hori da beste ikurretako bat. Iruñan jendeak badaki zein den Espala taberna, eta bera horrek ere ematen digu sentimendu hori mantentzeko gogoa. Identifikagarri, ez da? Identifikagarria, bai, hori da. Anderrekin gure hiru txokoak ikusi dugu frontoia, eta gero beste bi plaza. Iturrama ezagutu dugu zehatz, eta guk zer egingo dugu? Ba, itxoin. Eta hurrengoan, Iruñerriko txoko berri bat ikusi.